Zeniden artean, haitxan aldetik, hiru neba fraile monja ziren. Bat abade, bestia jesuitxia, bestia monja gaina aurkizia, Barrizko mercedarioetan eta ez da izan, misionalari egin. Beraz, horien aldetik, arazo larririk ez. Gero, bere anai bat, Leon Salaberria zuina da, hori gudan eta ibili izan, ez da ofizial moduen edo, ez da kategoria ero izan duzuen, baina ze gradu, baina horre ibili izan. Eta Santonaiaraino bintzat joan zen atzeruska, eta helduesun sartu zuten prazo. Posatzen dut, Santoniako rendizinioaren ondoren edo. Helduesun, eta gero, handik Porto Santa Maria da, bidea dizut. Han ere denpora bat, ez dakit du ez da,